Asier Borrero, Gregorio Escudero, Gariko Etxeberria, Faustino Marcos eta Irantzu Gaiastegi euskal presoak euskal herriratuko dituztela jakinarazi dute Espainiako espetxe erakundeek, denak Eusko Jaurlaritzaren esku dauden espetxetarako mugituko dituzte hain zuzen ere. Espainiako kartzeletatik euskal herrira leku aldatzeko geratzen ziren 5 presoak dira eta modu honetan Etxerat elkarteak eta Sare Herritarra plataformak itxitzat jo duten hainbeste urtez luzatu den sakabanaketa politika. Sareko Joseba Azkarraga eta Etxerateko Jose Morales bozeramaileek aldarrikapen horren alde egin duen lan guztia azpimarratu dute eta zoriondu egin dituzte modu batean edo bestean beren ekarpen handia naiz xumean egin duten guztiak edonola ere lana ez zaie amaitu. Azaldu dutenez aurrerantzean presoen etxeratze prozesuan eragitea izango dute helburu legeak zehazten duen ibilbidearen baitan. Presoei lege arrunta aplikatzeko eskatu dute eta aldarrikapen hori etxera leloaren bidez egingo dutela azaldu. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea eta gaurko argazkia argia da. Etxeratek eta Sarek presoei lege arrunta aplikatzea izango dute helburu aurrerantzean. Zabaldu dezagun, laua izetara, dispertsioarekin amaituko dugu, danon artean lotuko dugu. Azkenean iritsi da, aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Milaka kilometro egin ditugu. Dozenaka istripu gertatu dira. Milatik gora zauritu egon dira. Eta ezin dugu ahaztu 16 lagun ditugula. 16 pertsona gelditu direla bidean. Ostiralean iragarri zuten Espainiako espetxe erakundeek azken 5 euskal presoen euskal herriratzea eta bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak adierazi zuen urte askotako lanaren emaitza dela. Haren berbetan, gaia beti egon da jasota EAJ eta EPSren gobernu hitzarmenetan eta jarduera terrorista utzi zuenetik. Zupiriaren arabera Jaurlaritzak eta lehendakariak ahalegin etengabea egingo dute elkarbizitzan aurrerapausoak emateko. Adi jarraian erreakzioei. Euskal presoen sakabanak hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu. Oraindik ere emateko dauden beste pausuen bidean eta konpromisoan jarraituko dugu. Zeukan zentzurik eta ondo dago. Arrankudiaga, Arruazun, Donestebe eta Etxebarrian. Horrela, UEMak Euskal Herria Euskaldunaren orubeak sendotzeko konpromisoa hartu du ikusi. Eta gure lokanta berriekin amets egingo duten aur jaio berriak esnatu daitezela Euskararen herrira eta zorioneko. Euskararen aldeko herri mugimendutik sortu zen. Euskaraz bizitzea erabaki zuten hainbat udalek eta horretarako zituzten zailtasunen aurrean elkartu egin ziren. Ilusio handiko ezin dela, bai matraka handiko epe bai.
Aizarna Zabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMA sortu zen, 1981an. Arrezkero, euskararen lurgunea zabaltzen eta sendotzen joan da, eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMA. Euskaraz bizi nahi duten udalerriei erantzuteko, lehentasunezko 3 ildo estrategiko lantzen ditu UEMak. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Eskerrik asko orain arte egindako bideagatik, zorionak eta segi lanean. Ekonomia arloko gaiei heltzeko berriz Bilbora joko dugu bertan baita Aiara Durreta lankidea. Kaixo Aiara. Kaixo bai. Tira, frantses estatura begira Aiara pentsio reformaren kontrako protestek ez dute etenik. Azken egunotan istilu larriak izan dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziar lurralde osoan hain zuzen ere, eta ari horri tiraka Elisabeth Borne Frantziako lehen ministroak aurre ikusi du oposizioko buruzagiekin eta sindikatuekin biltzean pentsio lege berri baten aurkako asteetako protestak bertan bera uzteko itxaropenarekin. Behintzat bere bulegoak igandean jakitera eman zuen. Ez gehiago dakigu Aiara. Bai, horrela da, pentsio reformak tentsioa gogortzen jarraitzen du eta reformaren kontreko protestek ez dute etenik eta gainera egunotan istilu larriak izan dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Parisko gobernuak pentsio reforma 49.3 dekretu bidez onartu ostean egunero izan dira mobilizazioak gainera. Eta testuinguru horretan Elisabeth Borne lehen ministraren bulegoak iragarri duenez, Bornek aurre ikusten du oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hori bai, negoziazio horiek gaur jakin izan dugunez, erosahalmenari buruz eta zerbitzu publikoari buruz izango dira, zehazki hori jakitera eman du gaur goizean Frantziako gobernuko bozeramaileak. Horrela, krisi soziala eta politikoa eragin duen erreformak ez eztabaidatzea erabaki du Parisko gobernuak. Pentsio reforma onartu zuten bozketarik gabe 49.3 dekretu erabilita, eta horrek haserrea piztu du gizartean. Lege proiektua onartu ostean egunero protestak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Tentsioa gogortzen joan da gainera, istiluak izan dira, eta horren ondorioz 100 pertsona atzilotu eta zauritu dituzte poliziek. Asteartean halaber, beste grebagun batera deitu du intersindikalak iparraldean zein Frantzian. Erreforma onartu zutenetik egiten duten bigarrena, baina mobilizazioak hasi zirenetik deitzen duten 10garrena. Krisi politiko eta soziala eragin du pentsio reformak. Hala, Elisabeth Borne Frantziako lehen ministraren bulegoak iragarri du, Bornek aurre ikusten duela oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosahalmenari eta zerbitzu publikoei buruz izango direla jakitera eman du goizean Parisko gobernuaren bozeramaileak. Hau da, baztertu dute pentsio reforma eztabaidagai izatea. Bada gai honen bueltako berri gehiagoren zain Aiara, gaiz aldatuta, elikadura osasuntsua eta osasungarria lortzeko bidean ikastetxetan sukaldea egotea ezinbestekoa dela adierazi dute hainbat ikastetxe publiko hori dela eta 15 eskolek eskaera amankomuna egin dute Jaurlaritzako hezkuntza sailari egitasmoa aurkezteko gainera prentsaurrekoa egin dute gaur goizean bertan izan zara, ez da Aiara? Bai, horrela da, eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzea hori eskatu dute azkenean 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako hezkuntza sailari. Kalitatezko menuak osasungarriak eta jasangarriak nahi dituzte eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa institutuetan eta ikastetxetan sukaldea eraikitzea dela argi dute ordezkariek. Horretarako, gure platera gure aukera izeneko kanpaina abian da eta mugimenduari esker dagoeneko hainbat urrats eman dituzte. Adibidez, 2019-2023 hezkuntza azpiegituren planak 6 sukalde eraikiko dituela biltzen ditu, hala ere momentuz 2 bakarrik eraiki dira. Horregatik gaurkoan prentsaurrekoan ohartarazi dutenez urratsak ematen ari dira, baina oso moteldoaz. Lortu dugu pizkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Dena den, argi dago alde batetikan aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja
ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausoak motel doazela. Bueno, guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu Hezkuntza Sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Konexioarekin bukatzeko berriz lan gatazkekin lotuta Jara Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek protesta egin zuten atzo eguerdian Bilbon, ELA eta LAB sindikatuek deituta lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Zertan da auzia? Bai, horrela da, Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek mobilizazioekin jarraitzen dute. Eta oraingoan denbora librea jarri dute erdigunean, LAB sindikatuak eta ELAk deitu dituzte mobilizazioak. Eta atzo, igandean mobilizazioa egin zuten zehazki denbora librearen balio azpimarratzeko. Lan hitzarmenen negoziazioak bloketuta daudela ohartarazi dute, izan ere hainbat sektoreetan urteak daramatzate negoziazio horiek egiten, baina patronalak blokeo hori egiten duela salatu dute eta akordiorik lortu ezean gainera apirilaren 3, 4 eta 5 greba izango dutela iragarri dute sindikatuek. Zehazki 8.500 langile baino gehiagori eragiten dien hitzarmenak dira hauek, eta ohartarazi dutenez gainera patronalak aurreko bileretan kapelaren igoerak, soldata igoerak eskaini zien, baina horren trukean udako larunbat arratsaletan lan egin behar zuten langileek eta sindikatuentzat hori onartezina da. Proposamen bat egin ziguten, KPI-aren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larunbat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontemplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko, baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldurra handia dagoela, eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Eta guk hori nolabait blindatu egin behar dugu. Azkenean hitzarmen sektorialen indarra da, bere lan zentroan bakarrik dagoen pertsona horrentzako ere zorua eta babesa dela, eta guk hori izaten jarrai dezan nahi dugu. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da, eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larunbat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien 4 larunbat libreak, 4 bakarrik. Orduan udako larunbat arratsaldeak arriskatzeak asko suposatzen du. Ondo da, Jara, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin kultura arlora egingo dugu salto, izan ere antzerkiaren mundu eguna dugu gaurkoa. Horren arira Maialen Marin, Gaiarre Antzokiko komunikazio arduradunarekin izan gara, antzerkiaren eguna nola ospatuko duten jakiteko adi. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da, eta Gaiarre Antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzeslana plazaratu zuten. Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, Todas las canciones de amor antzezlana izan zen, Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da, bai antzerkian, bai telebistan, baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat ezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta humorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala improvisazioa
da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz oso emanaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre antzokiak 1851 urtetik, eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen Besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da, umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski, aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Era berean Iruñako kaleetan ere izan gara herritarrei antzerkiaz galdetzeko begira. Bai, bueno, ez naiz joaten asko ikustera, baina bai, txikitan jaten nintzen eta bai, gustatzen zait. Bai, gustatzen zait. Ez asko, egierran ez. Ez dut asko maite. Bai, egia esan ez. Ez gaira asko joaten. Bai. Batzutan joaten naiz. Bai, asko gustatzen zait. Normalean, urtean 4 edo 5 aldiz etortzen naiz. 2 alditan urtero edo horrelako zerbait. Aldean izan zen nire ikastolakin, eta orain dela 3-4 urte, bai, hortikan. Ez, baina izango zen txikitan, ez dakit. Ikastolarekin bai, baina ikastolatik kanpo egia esan ez dut oroitzen. Osa hori, eskolarekin bai jun garela, baina bestela ez. Komedia. Bai, komedia. Denetarik pizka bat bai. Bueno, flamenko, gustatzen zait, edo euskal dantzak, ere hemen Gaiarre antzokian antolatzen dute eta etortzen naiz. Eta gero, bueno, egunaren arabera. Aktor edo aktrizen arabera, ezagunak badira, agian etortzen naiz ere. Bai, obra gustatzen bazait, joaten naiz, animatzen naiz, bai. Komedia, nik uste dut komedia. Bai, ongi pasatzen dut, bai. Komedia, nahi gair komedia. Bueno, ez da... Osea, nik uste dela ez dagolako eskaintza asko. Eta gero, bueno, ni ez naiz hemengoan, Donostikoa naiz, eta han ez dago asko ikusteko. Ni bai orain hemen bizi naiz, eren hemen ikasten dut, eta egia zen, ez naiz enteratzen, antzerkia daudenean eta ez dakit zergatik, baina ez gera enteratzen normalean. Ez dakit, ohiturak ja igual galdu ditugu pizka bat, edo... Igual zinemara edo ez dakit. Beste motatako denbora pasa ditugu, ez dakit. Ez dakit, nik uste dut azkenean da gauza bat nola hasten dela, ez? Agian nahiago dute zinemara joatea edo lagunekin zerbait hartzera joatea, ez dakit. Suposatzen dut, ohitura galtzen dutelako. Bai, beste garai batzuk dira. Eta, bueno, interneta, Netflix, drogak... To be or not to be? That is the question. The world is but a stage, and we are players on it. Antzerkia, bai! Antzerkia, bai! Eta kulturarlotik kiroletara salto, azken berri iso, kameraren beste aldean dugu Jon Hernandez, kirol kazetaria, eguerdion, Jon.
Eguerdion. Pilotari helduko diogu hasteko, izan ere azken egunean ikusi ditugu irudiak nola txaloka jaso duten Xabi Tolosa Anoetan, binakako finalaren atarian geratu ostean. Binakako txapelketako finala gertu zuten Altuna Hirugarrenak eta Tolosak, baina final aurrekoan zuntz haustura izan du Anoetakoak, nola igaro zen partida. Bai, hori da, bihar egingo diote erresonantzia bat eta bihar jakingo dugu gehiago, baina partida lesioanaren unera arte kolore gorriko izan zen. Izan ere, Altunak eta Tolosak hasieratik agindu zuten, hasieran distantzia laburragoekin, 3-1, 5 eta 2, 7 eta 4 aurretik joan ziren, 12ko atsedenaldira ere aurretik iritsi ziren, eta partida puntu honean zuten, baina 19 eta 15ko tantu horretan min hartu zuen Tolosak, eta ezin izan zuen jarraitu pena bat, eta modu horretan Altuna eta Tolosa kanpoan gelditu dira, eta Elordi eta Zabaleta sailkatu dira finalera. Ordea aurreko egunean Pelak eta Maria Ezkurrenak garaipenarekin amaitu zuten binakako txapelketa bera, ez? Partida hortaz zer duzu azpimarratzeko? Bai, egia esan Peñak eta Maria Ezkurrenak ez zuten aukerarik finalera sailkatzeko, eta partida hon bat borobilduz amaitu dute txapelketa. Artolak eta Eskilozek jokatu zuten Lasoren eta Imazen ordez, bikote hau Lasok eta Imazek osatzen duten bikotea jada finalera sailkatuta zegoelako, eta lesioak edo sustoren bat saiestearren ez zuten parte hartu. Eta partida kolore urdineko izan zen, Peñak eta Maria Ezkurrenak partidaren zatirik handienean abantaila handiak izan zituzten euren alde, Tolosarra aurreko kuadroetan agintzen ari zen eta Maria Ezkurrena baita ere atzean. Gero egia da, 18ko berdinketara partida hortxe bero iritsi zela, baina azken lautantuetan Peña eta Maria Ezkurrena nagusi izan ziren, eta modu horretan ondo borobildu dute txapelketa. Eta futbolean berriz, Tefeligatik zer berri dakarte euskal taldeek, Jon? Garaipenik ez, berdinketa bat Atletikek lortutakoa, eta bi porrot, Atletikek bana berdindu zuen Sevillaren kontra San Mamesen, utxeta bat galtzen hasi ziren zurigorriak, lehenengo zatian penaltiz gola sartzeko aukera izan zuten, baina Nekane Diezek utxe egin zuen, bigarren zatian, 55. minutuan Sevillak utxe egin zuen penaltia, Mariasun Quiñones atezainak gelditu zuen penalti hori, eta modu horretan Atletik partidan sartuta zegoen oraindik, borrokatu zuten lehoiek partida, eta 90. minutuan Pinedok egin zuen gola penaltiz, puntu bat lortzeko. Albiste ona hori, albiste txarrak, Alabesek, Gloriosasek eta Realak emandakoak. Alabesek 1 eta 2 galdu zuen Atletico Madrilen kontra, eta Realak 4 eta 1 Levanten. Reala ipatuta gainera, itxura oso txarra eman zuen Natalia Arroyoren taldeak, azken gol hori Mirari Uriak egin zuen Realaren gola 4 eta 1-ekoa 84. minutua, baina 4 eta huts atzetik ziren txuri-urdinak, partida kaskarra jokatu zuten, 8. postuan jarraitzen dute 30 punturekin txuri-urdinek, eta Alabesek Gloriosa seipatzearen, 1 eta 2 hauek galdu bai, baina bintzat itxura ona eman zuten Atletico Madrilen kontra, kontuan izan behar dugu, Atletico Madrid gainera 4. postuan kokatuta dagoela, eta partida zaila zutela Mendizorrotzan, utxeta bat galtzen hasi ziren, atsedenaldiaren bueltan banakoa egin zuen Armengolek, baina gol hori egin eta 2 minutura bere atean Alabesek gola sartu zuen, eta horrelaxe amaitu zen partida 1 eta 2-arekin. Hala da, Jon, eta Saskibaloiarekin lotuta emakumezkoen Endesa Ligatik, ez, azken partiek zer utzi dute gurean? Araskiren garaipena nabarmendu beharko genuke, Kutxabank Araskik 83 eta 52 garaitu zuen Klarinos talde Tenerifearra, markagailuak dion bezala 31 puntuko abantaila hori pistan islatu zen, nagusi izan ziren Gasteiztarrak, atsedenaldian jada 16 puntu aurretik ziren, eta bigarren zatian ondo borobildu zuten partida, egia esan ez zuen arazo gehiegirik eman Tenerifeko taldeak. Izen bat nabarmentzearen, Txatriz Whiteen partida nabarmendu beharko genuke, 22 punturekin, eta 32ko balorazioarekin. Araskik irabazi zuen, ez zuen irabazi Lointek Gernikak, eta Ideka Euskotrenek ez da ere, Lointek Gernikak 10 punturengatik, 58 eta 78 galdu zuen etxean, Kadilasheu talde Kataluniarraren kontra. Esan diteke, lehenengo laurdenean Kataluniarrek hartu zuten abantaila hori mantendu egin zutela partida osoan zehar, eta Gernikarrak gertu izan ziren arren, eskutsik joan ziren etxera. Jipoia, Ideka Euskotrenek jasan zuen Gironan, 87 eta 61 galduta kolpe latza Azumuguruzaren taldearentzat, porrotonen ostean, 11 garaipen eta 16 porroteko balantzearekin, 13. postuan da talde Donostiarra. Ordea gizonezkoetan, Baskoniak garaipena erdietsi du Endesaliako 24. jardunaldiko Euskal Derbian, nolakoa izan da lehia hori?
Bai, kasu Baskoniak irabazi zuen partidu hori eta behar zuten izan ere astean zehar Izargorriaren kantxan porrota jasan zuelako Euroligan eta datorren astontara begira ere beharrezkoa zen garaipen hori sentsazio onak lortzeko. 178 nagusitasunez irabazi zuen Baskoniak. Egia da lehenengo 45 minututan ondo utzi ziola Surne Bilbao Basketek, baina hortik aurrera jaun da jabe izan zen Baskonia eta Dalton Holmes Mike Kotsarren papera azpimarratu beharko genuke, 27ko balorazioarekin amaitu zuelako pibota. Garaipen argia Baskoniarentzat, lidertzan berdinduta jarraitzen du Bartzelonarekin eta Real Madridekin eta Surne Bilbao Basketek 11. postortan jarraitzen du 10 garaipenekin. Eta atozen partiden zain bukatzeko zer argazki utzi du Euskal Eskubaloiak azken egunotan? Sobal ligatik hasita garaipen ona eskuratu zuen Bidasoa Iruneko 25 eta 30 Guadalajaran, gainera behar zuten Jakobo Kuetararen jokalariek, batez ere aste honi begira, orain Europako kanporaketaren itzulerako partida dutelako Lisboan bihar Sportingen kontra, joanekoan 3 goleko aldearengatik irabazi zuten irundarrek, beraz 3 goleko alde horri eutsi beharko diete. Garaipena Bidasoa Irunek eta berdinketa Helvetia Naitasunak etxean Hueskaren kontra, 29 berdinduta, nabarmentzeko moduko da, 5 minuturen faltan 3 goleko aldearengatik galtzen ari zirela iruñarrak, eta azkenean esan dezakegu abintzat puntu bat lortu zutela. Hori gizonezkoi dagokionez, emakumezkoetan, Gerrera Siberdrolan, Superamara berak 31 eta 18 erraz menderatu zuen Porriño, beraz liderrak lidertzan sendo jarraitzen du, eta porrotak erdietsi zituzten, bai Zuazok, Valladoliden 33 eta 29 galduta, eta baita Betionakek ere 28 eta 31 galduta Malagaren kontra. Ondo da, Ion, informazio guztionekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Hurrengora arte, agur. Eta astreneko gai nagusiak aipatuta Hernanira egingo dugu orain magazinaren lehen atalaria amaiera eman aurretik. Izan ere, udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta transpertsonak aitortzeko xedearekin ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute, herritarren parte hartzarekin Gudarien plazan hasi eta kulturarteko plaza feministaraino. Ikus dezagun jarraian eguneko elkarrizketa nagusiarekin bueltatu baino lehen gaurkoan izan ere Mitxel Lakuntza, Ela sindikatuko idazkari nagusia izango dugu gurean. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta transpertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izen emateko, hemen atzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta genuen zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka eginan eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egon topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko txaian inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak. Eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara.
1999-tik 1975-era Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzaite zutelako eta librezialako ere muhortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Eta, orduan, 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemenetan lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferentziak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituzte egitera. Iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Mitxel Akuntza Ela Sindikatuko idazkari nagusia dugu, beraz ondo etorri, gurera. Eta hasteko apur bat agenda politikoak markatzen duen galderari helduko diogu, ez? Nola sarek eta etxeratek iragarri duten sakabanak eta politikaren bukaera, nolabait esatearren sindikatutik ez nola heldu diozue albistoni edo nolako jarrera? Esango nuke sarek esandakoarekin bat gatozela. Uztute albiste hon baten aurrean gaudela, halakotan ere begirada retrospektiboekin begiratu behar da jakiteko hemen ze gertatu den hainbat urtetan eta zenbat sufrimenduak ekarri duten halako neurriak eta esango nuke hori albiste hon baten aurrean gaudela eta gogoratu behar dela hemen ere oraindikan salbuespen egoera baten gaudela eta graduen progresioari buruz hitz egiten dugunean oraindikan hor ez dela ematen ohiko legeldiaren aplikazioa baizik eta beste bat, ez? Eta orduan esango nuke ere bai dispersioaren edo sakabanaketaren bukaera horretara iritsi baldin bagara ere oraindikan badaudela kaleratzeko eta aldarrikatzeko hainbat kontu. Gero honekin, ez, azken asteetan izan ditugun beste albiste batzuei erreparatuko diegu, izan ere, azken egunotan zabaldutakoei begira Euskal Herria Bilduren ekin bidez, nolabait esatearren gutxieneko soldataren igoera bultzatzeko, eskatuko du Jaurlaritzak berak, hau kritikatu egin duzu ez, agian kokatuta ere hauteskunde garai batean, ez da, zer duzu esateko? Guk hemen esaten dugu, uste dut, desberdindu behar dela zen neurriekin lotuta dauden konpromiso batzuk eta zeintzu geratzen dien pixkat airean eta pixkat testuinguru elektoralen aurrean, ez? Eta esango nuke hau horietako bat dela. Guk esan dugu hemen, zehazki zer da erabaki dena. Ez da zer erabaki. Hemen inda alako, ez da, adierazpen utxala, eta inongo konpromisorik ez daukana, ez? Eta hori da batez ere salatzen duguna. Gutxiengo soldatarekin ze pasatzen da, beste ez daukagula hezkuntzarik horretarako, ez? Eta adierazpen horretan ez zaio, ez da estatuari ere hori eskatzen. Estatuak ezarri dezake hori nahi duenen, ez? Hori erabaki politikoa da. Hemen ordea ez daukagu horretarako eskumenik. Eta hori da eskatzen geniena, ez? Behintzat bat eskatu jozue, estatuari behintzat kompetentzia hori, eskumen hori. Eta gero, bestalde ere bai, hemen badago hipokresia desente bai. Hor sinatzen duten alderdi batzuk, beste Eusko Jaurlaritzan daudenak, EAJ eta PSE-koain bere ardurapean langile mordo bat dute. Langile publikoak eta azpi kontratatuko langileak. Langile horiei ez aie gutxiengo soldata hori ezartzen. Besteak gainera da, ez dela jartzen ez da zenbaki bat, guk esaten duguna hemen, 1400 gutxiengo soldata izan beharko litzatekela hemen ezarri beharko luketena enpresak, ez? Baina hori ordea ez da, hemen ez da adierazten dena, ez? Orduan, esango nuke hori, beti esatez, positiboa izango da honetaz hitz egitu, bai, baina horretan geratu gara, ez? Eta batzutan ere uste dutelako ematen zaiela, beharrez duten dimensio bat alako neurri propagandistikoi batzutan.
Ez izan ere orain gutxi ere, Espainiako gobernuak berak aurrera eraman zuen gutxieneko soldataren aldaketa politikoa bera. Eta hor, bertatik Euskal Herriko sindikatuek, bai alderdiek salatzen zenuten nola motz geratzen den, ez? Eta alderdi politikoek hor bai eskumenak eskatu izan dituztela, hala ere ze aukera, ez? Zabaltzen dira horretan izan ere, Euskal Herriko pentsionek ere esaterako, bai Nafarroako eta EAeko gobernua eskatzen diete konpentsatzeko, ez? Zifra horietara heltzeko. Baita ere, hori da ere egin daiteken, eztabaida hori gehiago ematen da pentsioetaz hitz egiten dugunean, baina langile publikoekin ere bai. Eta guk gutxiengo soldatari buruz hitz egiten dugunean beti esaten dugu bi arazo dauzkagu. Batetik, hori leheno aipatu dizudana, ez daukagula eskumenik hortan, eta bigarrena, kasuntan, hemen dauden soldatak bajua diela. Osa, esan dute, kasuntan Nafarroko gobernuak edo Eusko Jaurlaritzak ere bai ezartzen dituenak beraien langileen artean, ez? Orduan, gure ustez hemen hori aitzaki batzu jartzen dira mahai gainean, baina gure gobernuek egun egiten dena baino gehiago egin dezakete inongo dudik gabe. Ez hor batzuek eskumenez hitz egiten dute, eta bestetik esaterako Elkarrekin Podemosiuk, legebiltzarretik, pilotapurrat patronalaren gainean jarri du, esan ez, soldata horiek ez daitezkela igo patronalak ez duelako uzten. Bai, hemen Podemosek esaten duena da, beraiek aipatzen dute hemen beste elementu bat, egia da legez egin daitekela akordio bat sindikatu eta patronalaren artean, ez? Lanbide akordioa deitzen dena, eta beraiek ere esaten duten bezala, arrazoi dute hortan, patronalak ez du nahi. Eta hori da oztopo bat, esango nuke bi oztopo direla, bat gure gobernuak beraien eremutan ez dutela hori ezarri nahi, eta sektore pribatuan patronalak ez duela nahi. Hori da errealitatearen argazkia, ez? Orduan, guk kritikatzen duguna da, argazki horren aurrean halako mezuak zabaltzea, ez? Ematen duena, hori azken finak hasi akordio bat dagoela, eta ez dakizte konpromisu lotesleak jarriko dien martxan, ez? Eta lehen esan dudan bezala hor ez dago ezer, da adierazpen bat besterik ez. Eta patronala aipatu dugula, ez? Jarrera aldaketarik espero dan, ez dakitez batez ere, ikusita nola krisialdi, ez? Anizkoiz batez hitz egiten da gaur egun, eta patronaren jarrera orokorrean, ez? Langileen lan hitzarmenei dagokienez esaterako, ez? Blokeatze egoerak askotan eta azken urte luzetan salatu izan dira, hala ere jarrera badirudi, ez? Sektore askotan esaterako feminizatuetan, ez? Bazabiltzate greban ez dakit, ez? Izan garbiketa sektorea eta antzeko beste hainbat, hala ere patronaren jarrerak berdin jarraitzen du, baina agian bai eskatu behar da dagoeneko badela momentua aldaketetarako. Bueno, bai, esango nuke hori dela gure aldarria. Eta zuke deskribatu bezala, patronalaren jarrera oso itxia da. Eta are itxiago, zuk aipatu zuen bezala, sektore feminizatutan. Ikusten baldin badugu gertatzen ari den hitzarmenen negoziazio horietan, ikusten duguna da, beti, sektore feminizatutan gehiago kostatzen zaigula akordioetara iristea. Eta hori ematen da ere, patronal publikoa direnean gobernuak, aldundiak eta batzuten ere udaletxeak, eta sektore pribatuan ere bai, hitz egiten baldin badugu residentziei buruz, merkataritza, ostalaritza, etxez-etxeko laguntzan. Sektore horietan beti dago blokeo bat, eta guk argi eta garbi esaten du, hau da, emakumeak direlako, eta patronalak bere posizioa horretaz baliatu nahi duelako. Eta posizio horrek gaur eguneko testu inguruan ez zera arrisku dakartza? Arriskua esate duzu patronaren posizioaren bueltan. Bueno, arriskua erabatekoa, esan nahi dut, halako testu inguru batean jakinda ere, ze krisi batez ere inflazioaren inguruan eta energiaren krisiaren inguruan gizartea ze puntutan dagoen eta zeintzuk diren zailtasunak, patronalak zer egiten du? Blokeatzen duen heinean hitzarmenak soldatak ez digotzen, eta horrek pobrezia dakar. Eta guk salatzen ditugun idei nagusien artean hori da pobretze fase batean gaudela. Hori da arriskua pobretze fase horretan are gehiago sakontzea. Eta
Pobretze fasea aipatu duzula lehenago ere ez, pentsioez aritu garela labur, horretan sakonduz, ez, iritsi da eskribaren proposamena bera, ez, orain badabil, babesak lortu nahian, kritikatu egin duzue ere ez, proposamena bera ez, aurrera pausoen falta nabarmen bategatik, ez, zer mezu hor zabaltzeko? Hemen, esango nuke ezkerretik eta sindikalismotik ere bai irakurketa kritikoak egiten ditugunean, normalean arazo handiak izate ditugu gure argudioak plazaratzeko edo zabaltzeko, ez? Edo bintzat ere konpetitzeko argudio, beste argudio batzu mahai gainen jartzen dituzten hoiekin, ez? Hemen zer pasa da, kasuntan, estatuan gobernua eta UGT eta komisionekin egin da akordio zabal bat, aurre ikusi behar dena da ere bai beste alderdi batzuk horretan gehitzea, eta halako adostasunak ematen direnean, esaten dut zaila egiten zaigu behintzat plazaratzea edo behintzat konpetitzea argudioen konparazio horretan. Ez da guk esaten dugu, behintzat guazen tarte bat irekitzen diogun gure argudioai. Zer ukatzen dute horre, esango nuke, pentsio erreforma ontzat ematen dutenen artean. Badago adostasun bat, eta adostasun hori ematen da 2 puntuen bueltan, ez? Bat, ez dutela esaten hor murrizketari dagoela, eta aztertzen baldin bada erreforma hori hor murrizketak daude, eta bestea da, ez dela, ontez ere ez da zer hitz egiten, aurreko erreformetatik, aurreko murrizketatik ez dela neurri bakar bat ere indargabetu. Orduan, guretzako hori ez da nola nahiko azterketa bat, ez da nola nahiko irakurketa bat, ez? Eta guk esaten diogu ezkerreko alderdiai eta Unidas Podemosi edo EH Bilduri esaten diogu maiz, behintzat esan zazue hemen dagoen guztia, ez? Ez izkutatu, erreforma horrek dakan parte ilun hori, eta guretzako parte ilun hori oso zabala da. Besteak beste, hitz egiten ari delako beste gauza batzu. Eta hemen esaten zaiguna da, 50 urte baino gutxo dauzkagun hori, murriztuko zaigula pensioa. Luzatzen delako, 2040 urtetik aurrea, kalkularako erabiltzen dien urteak. Orain 25 dira, bere garaian 15 urte ziren, bere garaian 8 ere bai, eta orain eramango da 30 urte arte. Eta horrek jaitsiko ditu etorkizuneko pensioak, ez? Bestalde zer esaten da horrere bai, ezue, pensio publikoen gastua handitzen baldin bada eta tope batetik, muga batetik pasatzen baldin bada, murrizketa batzuk etor daitezke. Edo aukera bintza daude horretarako. Eta horretarako AIREF egun existitzen den mekanismo, kontrol publikorako dagoen mekanismo bat, ematen zaizkie eskumen batzuk. Eskudantza batzuk. Eta orduan, hartzen baldin badugu neurri hori, kalkulurako hartzen diren urteak, pensio publikoen muga, eta AIREFen papera, gauza ez da oso xamurra. Behintzat ez dute, behintzat gure irakurketatik ez dago hemen irakurketa positiborik egiteko tarterik. Horrek ez du esan nahi, behar bada, etor ziteken erreforma pensioa okerrago izaterik ez dagoenik, ez? Guk hori ikusten dugu eta aitortzen dugu, eta badakigu beste alderdi batzuk horretan jokatu dutela, baina horrek ez du erreforma ona bilakatzen, ez? Hori esaten duguna, eta guk eskatzen duguna da behintzat aukera bat erreforma honetaz hitz egiteko eta argudio guztiak behintzat ezagutzeko. Bai, ez gainera hor, Euskal Sindikatua zareten einan ez, Euskal Alderdiei eskariak egitea ez, normala da, eta batetik Euskal Herria Bilduk dagoeneko ez, eta aipatu duzunez ez, babestu egingo duela esan du, hor bada alargunen afera hori ez, horrekin egin duela publiko, euren asmoa eura, eta ero bada EAJ ez, oraindik ere ez, eta horrek ere eskatu egin diezuela, alde ez bozkatzeko ez, zenatoki aurre ikus daiteke. Beraien esku dago, eta gu badakigu EAJ-ari buruz hitz egiten dugunean, jakinda ere zein den beraien historia pensioekiko eta zein den beraien posizioa, erraxago sartuko direla sinadura horretan, ez? Eta EH Bildurekiko bilatzen duguna da beste dialektika bat. Eta gure ustez, guk, zulen aipatu zu, alargunen bueltan, eta guk ez dakigu hemen zer sinatu den, ez dugu ezer ikusi.
komunikabideetan esan da, badagoela akordio bat, ez dakigu aurretik sinatuta zegoen, edo egun ja dekretuan sartuta gona, edo iragarriko den beste gauzaren bat. Guk ez dakigu zer den hori, ez? Eta aterratzen bada, aztertuko dugu. Baina guk badakiguna orain da, pentsio minimotaz hitz egiten dugunean, oso eskasak direla pentsio igoera horiek. Eta gaur egun aplikatzen diren reforma honek, dauzkan formula batzukin, hemendik 4 urtetara, oainikan soldata minimotik berako pentsioak izango dira. Pensio minimoak, 800 eta 700 euroko pentsioetaz hitz egiten ari gara. Orduan, gure ustez oso eskasa dira, kasu batzutan 10 euroko igoera da urte batetik bestera. Orduan, iruditzen zaigu hori, nonbait ere, magnifikatu egiten dela erreforma honek izan ditzazken gaina puntu positibo horiek. Bai, ez, bainera modu berean pentsiodunak eurak ere izan dira kexatu egin direnak, ez, eta gainera justo iritsi zen albistea, Euskal Herrian eta Bilbon justuki, ez, mobilizazio dinamika oso potente baten barruan zeudela, eta alaxe ez, modu berean kritikatzen zuten ere, ez, EH Bilduren jarrera bera, ez, elatik zer mezu zabaldu bertoko pentsiodunei eurari? Bai, nik uste dut bat egiten dugu, Euskal Herriko pensionisten mugimenduak esandako arekin, beraiek aldarri bat dute, aldarri nagusi bat, 1.080 euroko aldarria, gu 1.200 eramaten dugu aldarri hori ikusita gainera KPIa zenolako ibilbidea hartzen ari den, eta hori da beraiek esate dutena, oso argia da, beraiek esate dutena, hemen jakinda ere hartzen baldin bada reforma hori, ez da iristen beraien aldarrira, eta orduan egiten dutena koherentziaz, kritikatzea, erreforma hori guk egiten dugun bezala. Eta pentsio erreformez hitz egiten gabiltzala, ez, Frantziara begira ere jarri behar gara une batez, izan ere, ikusi ditugu egunetik egunea titularrak, protesta kalean, asamblean barruan ere, ez, giro bat ere xamurra, eta hemendik jendeak hildo mobilizatzailea bera, ez, eta intersindikala egiten ari den lana bera, ez, enbidiaz ere ikusten duenik entzun dugu. Esango nuke hor, gertatzen ari den albisterik nagusiena hori dela, mobilizazio sozialak duen indarra. Eta jendea antolatzen denean, jendea kalera ateratzen denean gauza baldintzatu daitezkela. Mantentza idei horiek oso importantea dira. Eta halako gauzak egiten direnean, besteak beste ultraskuinei, ultraskundarrei kentzen zaie indarra agendatik, eta beste gauzetaz hitz egiten da, ez. Eta nik esango nuke hori dela albisterik onena, batzutan gero halako egoerek azalpen horiek izaten dute, jendeak esaten du, eta Frantziar estatuan zergatik jendea jubilatzen da 62 urtekin. Aurretik borrokarako tradizio bat egon delako. Eta egia da, eta hor Frantziar estatuan gauza bitxi bat pasatzen da, gero egia da ez dagoela sektoretan, sektore publikotan bai, edo garraioekin lotutako sektoretan bai, egoten dira grebak, baina enpresetan eta arlo pribatuan oso greba gutxi dago Frantziar estatuan, baina ordea, halako greba orokorretan eta halako gauza defenditu behar dienean, indarre handia dago, eta ikusten dena da hori, ikusiko dugu, non bukatzen dena, eta ikusiko dugu ez jarraipena duten mobilizazio horiek, baina momentuz ikusi duguna da, baldintzatzeko agenda gai izan direla, gobernuak atera behartzen duela nahi ez zuen bide batetik, eta ohikoaz den bide batetik aprobatu izan du erreforma hau, eta, guk pensatu nahi dugu greba honek eta mobilizazio hauek jarraipena izango dutela, eta referentzia bat bihurtzen direla ere Europa osorako. Bai, ez da, aipatu zu justu agian frantziarren kultura, ez, alakoen aurrean, eta justu gai berdinaz, ez, eztabaidatzen aritu direla bai Frantziar estatuan beran eta Espainiako estatuan, hor, ze aukera ikusten dituzu, edo faltan botatzen duzue alako pultsorik beste aldean? Bueno, bestaldea da aurrean bestaldeaz, zaitu dunan da Espainiako estatuari buruz ari gara, ez. Argazkia argia da, ez, leheno deskribatu duen bezala. Gogoratu behar da hemen jubilatzeko adina 67 urtetan dagoela, eta kalkulurako hartzen diren urteak 25 urtetan dagoela, leheno esan dizuen bezala. Eta horrek bere historia du. 2011an, egun esertzen diren horiek reforma hau sinatzeko, hau da PSOE, UGT eta Komisionas,
garai hartan eseri ziren ere bai, sakoneko reforma bat egiteko, eta horren ondorioak ordaintzen ari gara, orainikan, eta horrek ahalbidetzen duena, horrek ez dakit, azaltzen duena da, askotan sindikatu honek egin duen kritika, ez, elkarrizketa sozialaren kritika, guk esaten duguna, sindikatuak ez gaude hemen mai antzu eta utxaloitan esertzeko, baizik eta lantokitan egoteko eta jendea mobilizatzeko, ez, hori da gure bidea, guk deitzen duguna da kontrapotereko sindikalismoa edo sindikalismo aldarrikatzailea, ez, eta bestelako sindikalismo bat egiten denean, hau da, Espainiar estatuan egiten dena, pensatzea sindikatuak importanteak direla eta asko ateratzen dutela mai batean esertzeagatik, guretzako hori da oso irakurketa okerra, ez? Eta halako gauzak hortikan esplikatzen dira. Espainiar estatuko sindikalismoa hori da. Eta hemen guretzako eta Euskal Herriaz hitz egiten dugunen, eta ardatza hemen jartzen baldin badugu, guretzako albistik honena da Europako greba egiten den herrialdea Euskal Herria dela. Hori estadistikak ala esaten du, ez? Eta horrek esan nahi du ere hemen, batzutan galdetzen digute, aber zergatik hemengo soldata dien beste tokitan baino altuagoak, eta hori da, bai, leheno Frantziar estatuan hitz egiten genuen bezala, borrokarako traizio bat, ez? Bai, ez, eta gainera orain protestez eta grebez gabiltzala, azken urteetan horre pultsua edo bintzat jo puntua osasun gintzan izan da, ez? Batetik EAN eta bestetik Nafarroan, ez? Azken aldiko protestak bintzat, ez? Hor da fokua, eta hemen hainbat albiste iritsi zaizkigu, ez da? Hasi zen medikuen sindikatua bere aldarriekin, gero sektore publikoko, ez? Beste hainbeste ikusi zuten nola desbiratu egiten ari zela osasun bidearen edo osasun gintzaren eztabaida bera, eta oraindik ere ez, baditugu hor akordio berriak, grebarako deialdiak sindikatu batzuk atzera egin dutela, eta hala ere ez, elakune honetan beste sindikatu batzuekin batera, apirilaren 4ako greba deialdia bere horretan, eta horri heldu egiten dio, ez? Nolari zarete bizitzen guzti hau, ez? Izan ere, batzutan zaila ere bada ulertzen kanpotik. Nire gustot, erraz ulertzen dena da osasun gintzan gertatzen ari dena, edo osakidetzan, edo osasun bidearen bilakaera txarrorrekin gertatzen ari dena, erraz ulertzen da, ez? Hori da, gaur egun ez da gize inkesta irakurtzen nuen, eta hor esaten zuten hori, hiritarren artean, lehendabiziko postu dauden kezkak diela besteak beste osasun zentroen egoera, ez? Eta osasun publikoaren egoera. Hortikan hartuta, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan osakidetzan gai izan gara, azkenengo urtetan egoera hori, hau da, langile osasungintzaren deterioro hori eta langile publikoen eta osasungintzan egiten duten langile horien eskaerak erdigunean jartzeko. Eta hori lortu dugu greba eta mobilizazio mordo bat eginez. Hori ordea Nafarroan ez da eman. Eta Nafarroan egoera ez da ez berdina. Osasun bidean edo osakidetzan bizi den egoera oso antzekoa da. Baina han ordea, egon da beste posizio bat, eta gu kritikoa izan gara, beste lab sindikatuarekin, pensatzen dugulako, mobilizatzeko garaia zela, eta egin dena baino gehiago egin berzena. Eta kasu honetan ere ikusi duguna, eta guretzako oso albiste txarra da, jarrita zegoelako greba egun bat, aurreko asterako, eta deskonbokatu dute UGT eta labek. Orduan guk planteatzen duguna da grebarekin jarraitzeak, osasun bideako langileen arazoak ez direlako bukatu akordio horrekin, hau da, akordio horrek ez dauka inongo konpromisorik. Guk horrela aztertzen ditugu akordioak, konpromisoak baldin badago eta adukia baldin badago sinatzen dugu. Ez baldin badago, borrokan jarraitu behar da. Ez dago besterik, ez? Eta hor kritikoa izan gara, beste adierazpena besterik ez direla egiten, ez? Eta hor grebarako deitu ziren aldarri horietatik ez da bat ere akordio horretan jaso, ez? Orduan, gure ustez, eta irakurketa politiko bat egiten dugunean, kasu honetan, LAB eta UGT sartu dira babestera parlamentuan, kasu honetan, Nafarroko gobernuak EH Bildu zeukan akordio bat. Jarrera hori nola uler daiteke, sindikatu hauen jarrera aldaketa? ELA eta LABen arteko desadostasunak beti
kutxa ezberdinetan sartu baldin maitezke desberdintasun horiek, bat izan da resistentzia kutxa, bestea lehia sindikala, eta bestea autonomia sindikala. Eta guk nola ulertzen dugun autonomia, eta olabek nola ulertzen duen, ez? Eta gure ustez, sindikatu batek, izan behar duen autonomia, da, beti langileen interesen araberakoa, ez? Eta kasu honetan, gure ustez badago hor lotura bat, kasu honetan UGT PSOErekin eta kasu honetan Labena H Bildurekin. Eta hemen gauza batzuk lehenestu dute akordio politiko bat, eta uste dut oso albiste txarra dela, sindikatu batzuk babestu behar izan dutelako akordio politiko bat, akordio gutxala. Eta ordea, Txibite beraren edo bere gobernuan ibilbidea negoziaketa guzti hauetan ez nola egiten duzu horren balorazioa, ez? Izan ere, hasieran ez ikusten zen nola medikoen sindikatuarekin ez, kasik momentu batzutan ez eskutik ere bazindoa zela, gero aldatu egin ziren gobernuaren jarrerak, eta gero ez, oraintxe ere bazabiltza beste negoziaketa batzu ez. Bueno, esan nuke, hemen zoritxarrez sindikatu medikoa izan dela azkenengo hilabetetan atea den garaie. Kasu honetan, lortu du Txibiteren gobernuak bat egitea beraien onartzea, obesan da, beraien aldarrikapenak, eta guk esaten dugu, medikuei soldatek igo zaizkie, baina ez bakarri beraiei, eta guk nahi genuna zen akordio integral bat, akordio orokor bat, osasunbideako langile guztientzat. Eta kasu honetan, sindikatu korporatibo bat, bakarrik beraien interesak lotu dituzte, eta guk kritikoa gara, Txibiteren gobernuak hori ontzat eman duelako, baina gero baita ere, horretan ere atera zen Navarra suma esatea izue, nik babestuko dut gobernua honetara iristen baldin mazarete, eta bukaeran ere bai, Bildu horretan, akordio horretan sartu da, ez. Eta hau da, guk egiten dugun kritika bat, ez, diote, eta Txibiteren gobernuaren balantzea baloratzen dugunean, guk ez dugu uste hemen hainbesterako aldatu direnik gauzak. Guk ez dugu patronala haserre ikusten, ez dugu Opus Dei haserre ikusten, ez ditugu interes ekonomikoak haserre ikusten, eta horiek haserratzen ez direnean zerbaiten gati da. Eta guk nahiko genuke Nafarroko gobernuak bestelako agenda bat aurrera bultzatzea. Eta osasunaren bueltakoekin lotuta, beste kontu bati helduta, orain mutualitateek langileen osasun arreta osoa eurengan hartzeko, proposamen hori zabaldu egin dute, badirudi bi Euskal Herriko bi gobernuei zuzendua dela, horren inguruan zer eitzozue? Aztertu beharko genuke zaukagu zehazki informazioa badakitatera dela komunikabidetan, baina ez du aukerarik izan aztertzeko dokumentoiek eta horre esaten duena. Baina logika baten barruan sartu behar dira alako neurri politikoak, ez? Beti asmoa da, ia nola kentzen diozun osasun publikoari gaitasun bat, kasu honetan ere langileon osasuna babesteko, ez? Eta kasu honetan da, nola politikatik hartzen diren erabaki batzuk, kasu honetan interes pribatuetan edo patronalaren mesede horietara, hortarako, diote, hemen asko ikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan patronalaren kezka bakarra da absentismoa. Gero ez dute sakontzen ez absentismoa dagoen eta zergati den, baina hau da berain kezka bakarra. Eta bukatze aldera, osasuna zaintzarekin oso lotuta dago, gero Frantziara begira egin dugu, alderaketa ere protesta handiez, eta orain gutxi iragan zen martxoaren 8 bera, eta hor mugimendu feministak zabaltzen zuen deialdia edo proposamena greba orokor bat egiteko, zaintzaren aferarekin lotuta asko, eta hori ere bada zuen sindikatutik, beste esparru edo lerro bat landu egiten duzuena, nola iristen diozue greba horri edo ze aukera ikusten diozue? Bueno, begi honez ikusten dugu, eta uste dute aukera bat dela erdigunean jartzeko zuk lehen esan duzun bezala hainbat borroka, ez? Eta egia da, zaintzaren gaia zaintza profesionalizatu eta hitz egiten ari garenean azkenengo urteetan garrantzia handiko borrokak izan direla, ez? Residentzietan eta etxez-etxeko laguntzan ikusitu oso greba luzeak eta esaten digutena da hori dela, behintzat sindikatu bat izan da, aurkitzen dugun bide bakarra erdigunean eta agenda politikoan kokatzeko
emakume langile horien aldarriak, ez? Orduan uste dut oso alde horretatik, hori begionez ikusten dugula, beraiek ere eta mugimendu feministak aipatu duenean esan duen ikan zehazteke daudela gauza batzuk eta prozesu batean sartzen garela eta pentsatze du joango garela denon artean urrengo hilabetetan zehazten greba horren egun hortan egingo direnak eta bar, baina uste dut aukera badela ere halako gai zentral bat agenda politikoan kokatzeko. Honen inguruko berri gehiagoren zain hemen utzi behar dugu elkarrizketan, mila esker, gaur gurean izatearren, eta jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko. Eta horregatik gaude hemen. Hain zuzen ere, Iruñeko Geltoki zaharrean. Hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura erdigune. Eta gaur egun hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Asteartero gaueko 10:00 aurrera geltokian dugu hitzordua. Bertan solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak edukiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez hutsik egin. Kaixo guztioi, Iñaki naiz, modus operandiko abeslaria, eta orain eskainiko dizuet gure azkeneko kantua. Zure bihotzetik onena du izena, eta amari ere zerki bat egin nahi izan diogu kantu honekin. Beraz, bideoklipaz disfrutatu, esker mila bizi musika saioari eta 11 telebistari, ondo segi eta kontzertuetan elkar ikusiko dugu. Zure hitzak ezin ikastu, bidea zidaten argiztatu. Famizama bizkarrean hartuta, milaka uneten gabe bizitan, bidaia honen bukaera heldu da. Aitortu behar dizut ama, zu izan zarela dana, adorea eman dida. Zaitu dana, zure indarra, zure kemena, zure bihotzetik onena. Zure negarra, itxaropena, zure bihotzetik onena. Bihotzetik onena.
Ordu bata pasata iritsi dagoeneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen daude gaurkoan nirekin, Albo Banatan, Carlos Lenedo eta Ester Linares, ondo etorri. Eguerdi. Eta tira, azken egunotako albistea edo argazkia bada, nola sakabanaketari, itxiera eman zaion, azken 5 presoen hurbilketekin, justu Eusko Jaurlaritzaren kartzeletara etorriko dira, badaukagu bideo bat kokatzeko, eta helduko diogu eztabaidari. Zabaldu dezagun, laua izetara, dispertsioarekin amaituko dugu, danon artean lotuko dugu. Azkenean iritsi da, aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela Euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren ematza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Milaka kilometro egin ditu, dozenaka istripu gertatu dira, 1000 gora zauritu egon dira, eta ezin dugu ahaztu 16 lagun ditugula. 16 pertsona gelditu direla bidean. Euskal presoen sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu. Oraindik ere emateko dauden beste pausuen bidean eta konpromisoan jarraituko dugu. Zeukan zentzurik eta ondo dago. Bueno, beste aro bat irekitzen da berriro ere, Euskal Herrian sentsazio edo sentipen sorrazi dizu azken berri honek? Niretzat, sentimendu nahaziak uste dut hori eta postasun neurrikoa edo horrela, hau da, berandu heldu dela, urte asko izan direla, bidean 16 lagun geratu direla, hildakoak egon direla, eta izugarrizko sufrimendua ezagutu dugunako dispertsioa eta horrela, batez ere ikusita helburua zela familia eta lagunen garen eta horrela sortzea mina, haiek zigortzea eta ez horren beste presoa. Ordune, pizkate hori pozik amaitu delako fase hau. Pizkatere bai, arduratuta uste dudalako luzatu dela pilo bat, uste dut ere bai daudela arduradun politikoak ere horren atzean, erabaki politikoak egon direlako, esan dezaku PSOEk jarri zuela indarrean, baina beste alderdi askok ere jarraitu dute hildo beretik, eta bintzate orain ospatzea, baina batez ere jartzea begira da hurrengo fasean, eta hau da, zutagarrak esaten zuen gau iluna maitzeko, uste etxerako bidea dela hurrengo pausu logikoena. Eta zure estiz? Bai, nik, Carlos egen hildo beretatik joango nintzateke berdina, ez da? Zen, eta, entzuten dugunean, egia da, horrelako berri bat izaten denean logikoa denez, eta uste dut oso garrantzitsua dana da, elkarteek, ez da, eta bereziki zarek eta etzerat egin dituzten, ez da,
eraman izan duten ibilbidea, egin dituzten errebindikazioak, nekeak, hori batez ere errebindikatzea oso garrantzitsua da. Eta ulertzen dut, egun dena, hori eukitzea eta berri hori eukitzea, hartzea postasunez. Baina egia da, klaro, egiten dozunean, ez da, azterketa sakonagoa, da, lege biditzat zen egoera bat, gerta behar zen egoera bat zen, orduan, orain dela urte asko, erabaki egin behar zen, ez da, ibilbidea zen, eta oso urteak pasatu egin dira, eta urte horietan pasatu egin direna, pasatu egin diren sufrimendua, pasatu egin den sakabenatek, banaketa, eta bereziki familientzat bideratuta daude zen, ez da, dolu hori guztiak nola bueltatu egingo diren, ez da. Urte hortatik, klaro, azterketa sakonago bat egiten dozunean, eta atzerantz begiratzen dozunean, erdi kontradizioak izango ditugu segurenik, ez da. Hala eta guztiz ere, ez da, uste dut garrantzitsua dela, gerta egin dena eta onartu eta nola bideratu egin behar ditugun urrengo pausoak, eta hori oso garrantzitsua da. Zen eta hemen ez da ibilbidea amaitu, ibilbide berri bat heltzen da, eta ibilbide hori, eta nik pertsonalki interesatzen zaidana da, politikoki nola eramango den, ez da ibilbide hau, diskurtso mailan, nortuk ipiniko egingo diren pinak, ez da, zen eta ja hor egintzun dira hainbat ahots, non haiek hartu egin dute berearengan, ez da, pausu hau, haiek izango balitz bezala, hartu izan dutenak erabakia. Eta egia izan da, erabakia, zan erabaki bat, hartu behar zana, ez da inoren, ez da, pina edo irabazi horrelako trofeo bat. Eta bestaldetik, klaro da, hau nola eramango dan, baita ere, eta ia da, bat, kompetentzia, ez da, igarri indira Eusko Jaurlaritza da, eta orain, zer? Nola izango da gizarteratze prozedura hori. Nola ez da helduko diogu dinamika familiarrari horri. Nola sortatuko egingo diren ez da prozedura pertsonalagoak. Hori batez ere uste dut, hori bilbide garrantzitsu bat markatzen dau, eta ez dakit oso argi badekagun, baizik eta orain, nik uste dut oso egoera superficialean geratu egin garela, ez da? Eta gainera zen erabaki bat hartu egin behar zena, eta da, legebidezkoa. Orduan, legebidezkoa zenez, nik hor ez nuke sartuko nork irabazin dagoen edo ez, zen legebidezko gauza bat. Eta gertatu egin da, eta orain da, ongi, egerta egin da, orain zer nola markatzen ditugu ibilbideak, nola markatzen ditugu prozedurak, eta ni pertsonalki da, politikoki nola helduko diogu diskurtso ni, zen motatako politiko nola nipiniko den leku batean eta bestean, eta ustu edot hor, gertatzen den moduan demagogia asko ikusiko ditugu, hitz oso superficialak, eta bereziki gero non geratuko den familia, pertsonak eta kartzelan egon direnak, eta bereziki, hainbat urteetan zehar pasau izan den sufrimendu hori, nola helduko diogu horri. Bai, ez horbestak beste entzuten gendun Zupiria nola esaten zuen etaren desagerpenetik, ez, DAJ-aren eta PSren agendan beti egon izan dela hau, baina diozunaren arira ere legeak betetzeke ere badaude oraindik. Bai, nik esango nuke, agian bai, egon dela euren agendan, baina argi dagoena da, euren agendan egon zela dispertsioa martxan jartzea, hori ukaezina da. Eta gauze dut ere bai, aurrera begiratzeko ere bai, atzera begiratu behar dugu, eta dut norberak, fasekin, bere momentuekin ere egin behar duela bariketa zintzoa eta hori beharrezkoa da. Ni neuk dispertsioa pairatu dut, familiak dispertsioa pairatu du, ni neuk ere bizitak egin ditu eta argi eta garbi izan behar dute. Aspaldi postu nintzela egoera aldatu zenean, lagun asko jutea bizitatzen eta egotea etxetik gertuago, baina guzti dut ere behintzat ez dakit nork jarri behar duen pina, baina badakit nortzuk ezin dute pina jarri, hori badakit eta nortzuk egin behar dute. Ariketat esateko, bai, guk erabaki genuen politikoki hau implementatzea, helburu jakin batzuekin, eta sortu duguna izan da, 16 lagun erailtzea, eta hainbat kalte ekonomikoak, sufrimendua, eta egoera begiratzen badugu egon diren egoerak, nahiko segurazki ulertu ezinak edo ez, pentsatzea 40 minutuko bizita bat egiteko 12-14 orduko bidaiak egin behar zirela, ez dakit nik nunbait justifikatu alden tresna politiko
moduan. Baina egia da, uste dut ariketa hori egin barko dela, baina batez ere uste dut egin barko ariketa da, aurrera begira, ahalik eta azkarren konpontzea presoen afera. Lehenengo eta behin, uste dut, ez dik esan duena, Sandor jarri alduen pina, Euskal Jendartea. Euskal Jendartea aspaldi gai honekin egonda kalean, herri honetan bizi diren mobilizazio handienak urtero izan dira presoen aldeko mobilizazioak, eta uste dut norbaitek aldarriketu badu lorpen hau edo pina edorla da Euskal Jendartea. Modu orokorrean, uste dute indar politiko batzuk babestu dute esplizituki aldarrikepan horiek, baina egon diren pertsona kalean segurazki oso zabalak izan dira eta bakoitzak heldu dio aldarrikepan horri bere ikuspuntutik, baina bai dago akordio bat edo bai dago ikuspuntu nahiko zabala dela, legea bete behar dela, konponbidea behatu behar dela eta urratsak egun behar dela alba da sendoak, baina denboran izatere bai logikoa, porque bestela justizia ere luzatzen bada asko, 34-36 urte pasatzen badira, orduan ja postasuna ez da horren beste, eta ere egoera hau da, orain gehiengo batek esan duen aurrengo pausoa dela presoak etxeratzea fase hau luzatzen bada asko ere bai, egongo gara egoera berdinean, eta nik uste justizia eta benetan jendarte moduan aurrera egiteko pausoak hemen behar dira, eta epe konkretu batzuetan. Bai, izan ere, salbuespen politikak berak jarraitzen duela indarran, ez? Ikusten dugu nola preso batzu izaien kontralizatzen ez dakit Frantzian egindako urteak, edo ez, agian 100 preso egon beharko liratezke 2. graduan, eta 33 dira, eta daudenei ere ez, kendu egiten zaie, edo erregresibo bihurtzen zaie 2. gradu hori, ez? Orduan bada, ere, zabaltzen da, alderdi politikoak ere, ez, diskurtsoak orain hasi behar badira honen inguruan egiten konpromisoak hartzekoak ere. Bai, hori izan, ez da, zen ibilbide markatuko dute orain, ez da, eta hor da, bereziki niri interesatzen zaidana zen, eta, klaro, lehena gertatu egin dena, hori legeak guztiz apustu egin da, eskubideen, oinarrizko eskubideak, eta da bereziki, ez da, eta Carlosek komentatzen zegoen moduan, non ipini fokua, eta nork pin bat ipintzeagatik, ez da, edo nork dauka berenganatuta erronka hau ni guztiz hau da jendarteak eta bereziki familiak ideak eta bertan paso izan duten prozedura horrengatik hori argi dekogu, ez da, eta da beti ere mugimendu sozialek daukate beti ipintzen dugu, ez da, politikoetan fokua eta fokua ez da ipini behar foku, ez, eta azkenean politikoek egiten dutena da azkenean masak esaten dauenak, eta masa hor egonda urteak eta urteak, ez da, errebindikatzen eta mai gainean ipintzen. Orduan, claro, daukagun momentuan oso garrantzitsua da, eta ez soilik begiratzen ez da Euskal presoei, baizik eta baita ere begiratzen zer dan kartzela eta zen kartzela eredua, eta konkretukiz nola bideratu nahi ditugun, orain, kompetentzia jadanik onartara bertaratu egin dala, dekogu gure eskuetan posibilitate eta aukera oso garrantzitsu bat, eta da zehazki eta konkretuki estrukturalki zer suposatzen dagoen kartzelak eta sistema penalak. Eta sistemas penitenzialioak nola dagoen begiratuta guztiz punitiboa da. Eta ez dago begiratuta ikuspegi ezitzaile batetatik, eta gizarteratze prozedura egonkor batetatik. Orduan, edo orain daukagula aukera eta bertatik abiatuta uste dut dala txamba oso garrantzitsu bat aprobetxatzeko eta bestelako egiturak, bestelako pentsamenduak eta lehenetik ez da, eta batez ere ikuspegi sozialetik ikusten ditugun hainbat erronka hartzeko kontuan eta bertaratzeko. Eta zehazki Euskal presoei da, orain zen baldintzetan geratuko dira. Nola eramango dugu prozedura hau? Nola landuko egingo ditugu bere sentimenduak eta haien prozedurak? Nola bertaratuko dugu haien bizipenak baitare elkar bizitzeko Euskal jendartearen artean? Nola txertatuko dugu hau gizartearen artean? Eta uste dut dela eztabaida oso sakona. Eta ez dakit gure politikoek badauzela prest eta beti esaten dugu heldutasun mail batekin hau benetan gerturatzeko eta benetan sakonki lan egiteko. Eta uste dut hor baitare faltatzen dena da beti ere hor egotea
pertsona zehazki honi buruz nahi dutenak lan egin eta benetan kartzelaren eredua hartu nahi dugun kontuan, prozedurak nahi baditugu landu, eta horrek eramaten du alde batetik errekurtsoak, denbora, eta nahiak, eta ez dakit baldin bagaude prest horretarako orduan. Bai, niri gertatzen zaidana da, pixka bat, ez nuke kenduko inondik inora heldu egin den momentua, eta hori dago eta uste dut garrantzitsua dela ikusteraztea eta horri buruz hitz egitea, baina bai, iluntosunekin ikusten ditut zein izango diren hurrengo ibilbideak. Bai, ez, eta gainera, sentzu horretan, pultso soziala olakoetara bideratzeko aukerak ikusten dituzu ez, dakitez, Euskal Presoen aferan esaterako azkenean ez, agian belaunaldi berriek ere atxikimendu gutxiago izan dezakete, alako ez, aldaketa esanguratsuak badirenak ez beste mugatean bizitzen dira ere, eta agian garrantziak alean gutxitu daiteke edo apaldu? Bai, baina horrek ere badauka beste alde bat, eta dela, ustute jendartea dagoela prest, ez dakit politikoak dauden prest, eta nik bepan datorea, ez direkin, bi eztabaida da, gaur egun espetxen funtzioa eta barrutik ezagutu dugun, badakigu espetxak direla gaur egun zabortegi sozialak, hau da, ara juten diren pertsonak dira pobreenak, gehi disidente politikoak gaur egun, eta holan erabiltzen dira espetxeak, eta egia da horrek ezakitzen duela, bestelako eredu baten aldaketa eta horren inguruko eriketa sakona, eta esango nuke gaur egun politikoki ez gaude pres edo ez da gogor kokatuta eztabaida, eta uste dut hori dela erronka, eta etortutare bai, preso politikoekin hitz egin da, orain egon da erkidegoko espetxetan behintzat, bai nabaritzen dela aldaketa bat behintzat bizi baldintzetan, ez dute esango inondik inora, dagoela horren atzean gogoeta sakon bat, baina bizi baldintzetan bai dago aldaketa nabaria. Eta bigarren aldea da, eta erantzuten zure galderari, agian segurazki denbora pasatzen delako, galdo dela puntxori kalean, uste dut oraindik oso potentea dela, baina beste aldetik ikusi duguna da, erabaki hau edo momentu hau egun hau heldu dela, eta jendartea da prest dago. Ez da egon inongo arazo politiko, morala, amaitu da dispertsioa de facto, eta batzuk ospatu dute, beste batzuk adierazi dute euren mina eta bat, baina aurrera egin dugu, orduan. Horrekin esan egona da, badaudela aukerak ere bai, beste fase batean sartzeko, eta presoak atera aldira kalera, eta segurazki ere, hemen Euskal Jendantea mentzat, daudela ja elementuak aurrera egiteko eta ez izateko konfrontazioako elementu bat. Orduan, mantendu behar dugu kalean presioa nolabait, hau agendan egoteko, hori argita garbi, baina erakutsi dugu ere bai, pausoak eman behar diela, inungo arrisku barik edo ez batzuk esate duten moduan, ez hau egiten bada sortuko da zisma bat jenartean, ez da sortuko. Egin aldira pausuak, eta ondo egiten badira, ez da egongo inungo arazorik. Eta Euskal Jendartea zitzeiten gabiltzala beste gai bati helduko diogu, izan ere gainean da berri eguna bera bai, ez dakizuek ospatzeko ohitura izaten duzuen? Bai, ez oso intentsiboki, baina bada egun bat daukadala agendan, eta, gero edukiekin jentzi behar da, ni normalean orokorren ez naiz oso egun horrela, ez aberri eguna bakarrik ez naiz oso sale horrelako egunetan, baina uste dut gauzak ere ospatu behar direla komunitatean eta aldarrikatu behar direla, eta horretarako baliogarria baldin bada, aurrera. Ni Carlos modun, beti, gertatzen dena eta horrela da, berri eguna normalean edo banago kanpoan, edo banago lanean, orduan egia da, ez daukadala, igual, eta espresuki nik egunak beti salbatzen ditut edo martxoak 8 edo azarako 25 eta ekainako 28, punto. Nik dauzkat egun horiek eta mantentzen dut baitaren uste dut oso garrantzitsua dela baitare koherentzia pertsonala mantentzea.
eta ez dut hemen esango bakarrik telebistan gaudelako, eta dena geratzen da super ondo, esan, bai, nik bai, nik, eta horrela da, ni dauzkadan egunak oso markatuak dira horiek, eta beste guztiak, uste dut garrantzitsua dela egotea, zen eta simbolikoak dira, eta simbologia niretzako super garrantzitsua da mantentzea. Adibidez, niri eta nire sailean espresuki gertatzen zaidan moduan, nik uste dut garrantzitsua dela, egun markatu batzuk egotea. Bereziki eta orain edukiei begira, uste dut ekartzen duenak aberri eguna da, ze modatako erronka gertatzen ematen ari dira eta nola aldatzen ari den, gure gizarte maila eta nondik juten ari garen. Eta honekin lotuta uste dut oso garrantzitsua dela, zein momentuan gauden, espresuki Euskadi mailan eta euskal jendarteak zemotatako egoerak bizitzen ari denen, eta horri helduta, justo pasadan astean nengoen esku hartze batzuk egiten eskoletan, eta daukadan egoera, eta badirudi dagoela oso urrun gai batetatik edo bestera, baina egia da, irakasle batekin komentatzen esan zidan, eskolan gertatzen dena, eta eskola geletan dagoen egoera da, benetan gizartean dagoen egoera. Eta hor, ekarri egin zidan azalde batetik anistasuna, eta anistasunarekin ez daukagula erremintak eta errekurtsoak anistasun hori jarduteko eta euskararen erabilera. Eta oso sakabanatuta eta hor daukagun kultura gintza eta kultura lotura galtzen ari dela. Eta horri heldu behar. Eta uste dut aberri eguna dela egun oso konkretu bat, hau jardute eta honi buruz, edozein egune, beti bezala esaten dugunean. Baina uste dut ikusteratu aldezak egun egoera da alde batetik gure binkuloa, kulturarekin, ea non gauden eta ea zein lotura dekogun, eta konkretuki zein lotura dekon, euskal kultura anistasunarekin, eta nola elkar lotu hori elkar bizitzeko. Eta nik bizi izan dodana eskoletan, eta uste dut dela oso mapa garrantzitsua, ez daukagula momentu honetan errekurtso nahikorik eta eztabaida nahikorik gauden momentuan ibilbide berriak margatzeko eta errekurtso berriak egiteko. Eta hortatik uste dut garrantzitsua dela, honi heltzea eta honi buruz hitz egitea zen, eta askotan hitz egiten da, euskarari buruzko, eta baita ere euskal kulturari buruzko ibilbideak nola markatu alditzak egun, eta norartea, nik ikusita txikitzuetan ze gertatzen ari den, uste dut hartu egin behar dugula lehenetik zen, eta uste dut igual bilbideak eta norarteak galduko egingo ditugula. Ez izan ere, aberri egunak berak ere ez gauz asko abarkatzeko ematen dut, hor besteak beste Euskal Herria baterak aberri egun bateratua ospatzeko deia egin du, eta honetaz hitz egiteko kameraren beste aldean dugu Estitxu Garai, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria. Kaixo, Estitxu? Kaixo guztioi, jaren bueltan. Eta tira, esan bezala ez, aberri eguna batera ospatzeko deia egin duzue Estitxu, gaur eguneko testuingurua ez, zer nolakoa den ikusita nolako garrantzia du honek ez, batez ere agian azken urteetan ez oso alderdiko jare bihurtu ahal izan delako. Gure ustez badu garrantzia aberri eguna modu bateratuan ospatzeak, hain zuzen ere mai bueltan aipatu dituzuen hoien arira, herri moduan aurrera egin nahi badugu, erronka batzuei modu bateratuan heltzea ezinbestekoa delako, eta horrelako egun simbolikoek sortzen dute noski lotura emozional bat, eta lotura emozional horrek orubea jartzen du ere etorkizunean ere herri izaten jarraitzeko. Aurtengo leloak esaten du badugu bagara, eta badugulako harrotasuna eta bagarelako euskaldun, bagarelako herri bat, komunitate bat, eta izaten jarraitu nahi dugulako, nahiko genuke aberri egun hau modu bateratuan ospatzea, jada Euskal Herria baterak 4. edizioa du, eta gure asmoa da urtez urte jarraitzea baldintzak jartzen modu bateratuan ospatu ahal izateko Euskal Herri osoan, 7 lurraldeetan.
Ez eta urtengo edizio honi begira nolabait esatearren, ez zer duzu esku artean, hor batetik iragarri zenuten nola Miramar Jauregian ekimen bat egingo duzuen, gero ere bada ez, agian ikusgarrien pandemia garai horretan, ez, ikusi genuen banderak edo Euskal Ikurrak ikurrina eta Nafarrako bandera bera, ez, zintzilikatzearena. Bai, Euskal Herria batera herri ekimen bat da, 2008ko aberri egunaren testuinguruan sortu zena, eta ez da beharrezkoa gogoratzea sasoi hartan etxean geundela, konfinatuta, eta orduan batu ginen hainbat esparrutatik gentozen herritarrak, nolabait aberri eguna batera ospatzeko deialdia egiteko, eta horre egin genuena izan zen, ikur horiek atera leio balkoietara eta batera 3 kanta abestu. Gero hurrengo urtean, oraindik pandemian geunden, modu ezberdinean, baina pandemian, plazetara atera zen aberri eguna, eta topaleku polit bat izan zela uste dugu, eta ilusioa sortu zuena. Eta gero, pasaden urtean, nahiko simbolikoa izan zen toki batetan, Urruñan, hain zuzen ere, Antxone Abadiaren ekimenez, lehenengo lore jokoak egin ziren tokian, Abadiako adierazpena egin zen, eta izan zen aitortza bat gure hizkuntza, gure kulturak hain zuzen ere aurrera egiteko eta etorkizunerako orube hori jartzeko eta komunitatea ere sustraitzeko duten garrantziarena. Eta aurten proposatzen duguna da, aberri egunaren bezperan, apirilaren 8an egitea ekitaldi bat Miramar Jauregian egingo dena, eta bertan ordezkaritza zabala egongo da, azkenean nahiko Euskal Herrian nahiko ezagun eta adierazgarriak diren personekin, eta gero hurrengo egunean dei egiten diegu herritar guztiei keinu bat batera egitera, eta keinu hori izan dadila ikurrak, ikurrina, Nafar bandera, eskegitzera edo erakustera bakoitzak nahi duen toki guztietan. Ez hor ordezkaritza aipatu zu eta bai egin diezue deialdi zabala, ez? Eragile politiko, sozial eta sindikalei bat egiteko Euskal Herria baterak planteatzen duen ekimen honekin, nolako ari da izaten oraingoz harrera bera? Oso honaz, Euskal Herria batera ez dator berez alderdiek, beste eragileek egiten dituzten ekitaldiak ordezkatzera, baizik eta horren osagarri izatera, eta jada bermatu dezakegu eukitzen ari garen erantzunekin, oso ordezkaritza potente eta anitza egongo dela. Bukatzeko estitxu agerraldia bera, ez, ekimenaren prentsaurrekoa egin zenuten, lehenbiziko aberri eguna bukatu zen lekuan bertan, ez, zer mezu edo zer esan nahi du honek? Bai, aipatu dut ere pasaden urtean Abadiako adierazpena izan zela simbolikoki oso esanguratsua den toki batetan, ez da, lore joko hoien abiapuntua izan zen tokian, eta ere deialdia egin nahi izan genuen simbolikoki oso esanguratsua den beste toki batetan, plaza horretan, aberri egunaren lehenengo edizioa ospatu zen plaza horretan, ze azkenean keinu simboliko bati buruz ari gara, ospakizun bati buruz, eta ere gogoratzea, ez da, gure historiari keinu horiek egitea ezinbestekoa da. Orduan, simbolikoki nahi izan dugu orain arte egin dugune guztia zaindu, eta etorkizunean ere horrela jarraituko dugu urtez urte gure ekarpena egiten, berri eguna modu bateratuan ospatzeko gure ekarpen hori egiteko. Oso endestitxu informazionekin eta deialdia zabalduta, gurean ere mila esker tartetxoa gurekin hartzearen eta hurrengora arte. Zuei besarka bat Karol eta Maiko Esti eta Carlosi ere besarka handi bana. Hurrengora arte, bai. Tira ez, hemen botata mezua, Euskal Herriak batera ospatu dezan, ez, aipatzen genuen tarteka ez nolako garrantzia duen horrek izan ere, agian, ez talen ere transmisioa zaritu garela Euskal Presoen aferan bertan, ez, aberri eguna agian dagoeneko ez dugu hain entzute txua? Nik adibidez, estik bota duen harira, 2008 batean egon dintzen Bilboko ekitaldian, batera egitutako ekitaldi horretan, eta gustatu zitzaidan enfokea izan zela, ez dakit, bai estik ezitzuk esan duena, ez? Batzuk heltzen diote aberri egunari iraganetik, eta nortasuna, eta herria, komunitatea, baina beste askorentzat ere izan zela aukera bat ere
batez ere pertsona igual migranteak eta bestelako kulturatik datozen pertsonentzat, modu bat ere bai, kokatzeko ere bai herri honetan. Eta uste dute ekitaldi hori behintzat oso nitxe izan zela eta luzea ere bai. Baina egon zen aukera bakoitzak heltzeko sentimendu edo berriaren aldarrikapen horri bere egoeragatik. Eta nik uste dut hori dela garrantzitsuena. Hau da, ezin dugu katu gaur egun nazio pultsua, ez dago, zeindartzu ez dakit nola esan, beharrezkoa direla olako ekimen simbolikoa, baina beharrezkoak dira ere bai, nazio pultsu hori edukiekin janztea. Eta uste garrantzia dela batez ere, jendea integratzea eta bakoitzak ere bai, zentsu bat ematea, eraiki nahi dugun herri horri, gehien bat ikusita gainera zein den testuingurua, bai Frantzian, bai Espainia, eta testuinguru niretzako ekonomikoak hartzen duelako garrantzi handia, ekosoziala ere bai, eta uste dute aurrera begira, edo nahi badugu herri moduan aurrera egin, izan behar da batera, eta izan behar da, baldin eta ematen badiogu zentzu bat, naziotasun horri, edo herria eraikitzeari, edo komunitate egiteari, eta ez bakarrik geratzea elemento folkloriko batean. Uste hori lortzen badugu, benetan izan baduela zentzua batera egitea, aurrera begira egiteko. Ez horrezte ere zuaritzen zinen gaur eguneko testuinguruarekin ezaugarritzearen garrantziaz. Gaur ez ditzuk eta gainera ez ditzuk oso hitz egiten dago, ez da oso plasmatu egin dago. Zin garrantzitsua den ez da horrelako egun bat eta simbolo, eta elkarlotzea batez emozioekin. Zen eta emozioak danak ditugu, danak lotu algara bertatik, eta uste dut beti esango dut emozioak dira puntu bat non danak elkarlotu egin garenak, ez da? Zen eta igual bakoitzak, ez da, eta berregunari heltzen dio ikuspuntu bastetatik, politikoki beste ikusmolde batetatik, eta baita ere errebindikazioarako eta egunerako bakoitzak hartuko da nahi duen moduan. Eta ondo dago, eta hor dago, baina zein den ibilbidea eta non dagoen nola markatu, ez da, ibilbide hori oso garrantzitsua da, erronka batzuk dauz, gure gizarte mailan, nola helduko diogun erronka horri, nola sustatu ez da euskal kultura, euskal sentimendua, nondik nola posizionamendu batez ere ez da, benaldi berriei, eta benaldi berriak nolakoak diren. Eta hor, tentez jokatu behar dugu eta jakitea nolakoa den gure gizartea, gaurko gizartea. Zen eta ipintzen baldin badugu gaurko gizartea, ez da gizarte aldetik txuria, guztiz txuria, mendebaldekoa, ez gara herrialde oso anitza, non batzuk gainera ez dakite ez da gazteleraz, orduan euskararekin lotzea kostatzen zaigu askoz gehiago, non dagoen baita ere gure hezkuntza sistema eta zemotatako erronkak eta batez ere eta nik ikusten dudana da, zemotatako rekurtza faltatzen zaizkie. Eta hor, uste dut, eguna alde batetik dala emozioarekin lotzea, baina baita ere errebindikaziorako. Eta zemotatako gauza faltatzen zaizkigu, non daude utzuneak, bertatik jarduteko, eta bereziki ez da euskara eta euskal kultura bertaratzeko, eta uste dut hor gakoa eman duenak izan da ez ditzuk, non lotu egin dago errebindikazio emozioekin. Eta non lotzen garen, eta non azkenean berdin da, ez da, bizitzen gara kontestu batean eta testu inguru batean, eta modu batean edo bestean seguruenik lotu algara, ez da, emozioekin. Baina bila da uste dut hor faltzatzen zaigula jakitean zein den gure gizartea. Eta ez badakigu zein den gure gizartea, gure diskurtsoa galtzen da. Zen eta bestela bideratuko dugu diskurtsoa, ez da, kolektibo konkretu bati, eta uste dut gure bidea izan aldela askoz ere anitzagoa, zabalagoa, irekiagoa eta gainera aberasgarriagoa. Ez bakarrik, ez da, kolektiboarentzako baizik eta baita ere nola eraiki ez da euskal kultura, baina, klaro, euskal kultura ez galtzeko eta anistasunari buruz baita ere heltzeko
eztabaidak eta estrategiak oso landuta egon behar dira, oso aztertuta, eta ez bakarrik simbologian geratzea, baizik, eta benetan pentsatean nola heldu ez da bi erronka horiei, zer den tradizioa eta zer den gaurko egungo egoera, zer den aniztasuna eta zer den mantentzea gure kultura. Eta benetan oso zaila dela. Eta hor atzean dagoena dago teorikoki asimilazioa eta interkulturalitatea. Nola heldu bi eredu teoriko horiei, eta uste dut, ibilbidea oso zaila dela, oso komplikatua, eta ez dakit hartzen ari garen gaia benetan behar duen sakontasuna eta komplexutasunaren aritik. Bai, ez, bainera aurtengo kasuan zehazke zenukatu genezake, deialdi nagusiak edo jendetsuenak izan daitezkenak ez alderdi politikoak egin dituzte, eta gainera hauteskundeen atarean kokatuta, beraz, ez izango da agian gehiago indarra erakustaldiak ea nork batu dezaken jende gehiagoa berri egunaren baitan. Zalantza barik, bai. Eta nik uste horrele bai indar politikoak ingo dutena da, segurazki, edukiekin jantzi edo ez, hau da, batzuk kokatuko dute egun simboliko, folkloriko, ikurriña, seguraz ikurriña bakarrik, napar ikurratera barik, eta beste batzuk saiatuko dira edukiekin, badirazten, hobeto biziko garela, Euskal Herri, etorkizuneko Euskal Herri batean, eta hori momentu honetan, eta beste batzuk segurazki ez dut ez da ospatuko, ez dut ez da epatuko. Gaur egun, eta gainera ziklo elektoral honetan, nik zute holan izango dela. Bai, guztiz, ez da komentatu egin dauzunean, bentsatu egin zet. Ba, klaro, ikusi egingo ditugun agerraldiak izango da ea nordekon indar gehiago, eta gainera hori lotzen dut beti ere estiloso maskulino batekin, ez da? Hau da, ea nordekon gehiago. Eta segurenik bertatik, orduan, hor galtzen da guztiz, ez ditzu komentatu egin duen, helburua dela, elkarbataeratua, dauzkagu erronka oso garrantzitsuak edo guztiak gaude eta daukagu oso argi non dagoen gure posizionamendua edo bestela galduko dugu norartea orduan. Hor, egia da ber nola gertatzen den, baina ikusiko diren agerraldiak segurenik oso pentsatuta egongo dire gehiago. Ez da hauteskundetara begira, gehiago nork ipintzen dagoen edo ez dagoen ipintzen segun zein simbologia, eta ez benetan atzean dagoen eta behar duen, ez da gaiak behar duen sakontasun eta konplexutasun hori guztia hartzeko. Eta hortatik azkenean geratzen da, soilik hainbat beti ere ez da, nork badirudi oso hurbilean dagoen aberri egunera. Justo daukat horrela adibide modun, justo asteburu honetan egon gara pertsona asko leku guztietatik, Bartzelonakoa, Madrilekoak, Sevillakoak, eta justo komentatu egin genuen, ez da ikusi egin genituen ikurriñak, eta komentatu egin, galdetu egin zaren, aberri eguna, zer da, EAJ-ko eguna, eta, klaro, ostras, zein den ipintzen dugun, ez da, zer proiektatzen den, ez da, kanpora begira, eta baita ere gure barne begira, eta Carlosek komentatu egin duen lekuan da, klaro, nola hartzen ari gara, ez da, egun hau, eta guztiz politizatu egin dute, batez ere alderdi batzuk, eta berenganatu dute, haien eguna izango balitz bezala. Orduan, uste dut, ikusiko ditugu aberre alderdiek non ipintzen diren, zein izango diren agerraldiak, eta bereziki nora bideratzen dute, baina benetan, espero dut, izatea atzean gutxienez pixka bat, daukaten mesua bateratua izatea. Baina, hauteskundeetara begira uste dut izango dela gehiago, ea nork daukana indar gehiago edo bereziki nork nahi du ematea bereziki irudi bat. Bai, ez dut esan duzu bezala, Ez, nik ez dut ere nahi nuen aipatu, igual gaudela egiten analizi bat oso, ez dakit nola esan, erkidegoan sentatuta edo gure erdigunetik horrela, nik ez dut ere egun hauetan, batez ere Euskal Diaspora, Euskal Etxeetan dauden kideak, kanpoan Euskaletik urrun dauden kideak, eta gero familian eta bestelako batzuk ere bai, eskertzen dutela, egun hau erabiltzen dutela, komentatorekin egoteko, aldarrikatzeko, eta hori ere bai, nahiko nuk ere jarri mai gainean, justo gu nahiko
bizkaitar ikuspuntu batetik igual gaude hitz egiten, eta batzuk esango dute, bueno, niretzako egun hori dago agendan bizi naizelako Uruguain, eta ospatzen dut, eta da egun zoragarri bat, eta uste dut ere, ondo dagoela ere bai kokatzea, batzuk uste dut bizi dutelako holan ere egun hori, eta hori ere aipatu behar delako. Bai, ez, beraz, utziko zaizkigu, ez, hori, komentatu ditugun berri horiek, eta baita ere ez, diasporatik eta beste hainbat tokitatik, eta politika arloaz hitz egiten gabiltzara justu biharko egunarekin, martxoaren 28arekin Donostiako instrukzio bigarren epaitegian identifikazio saio bat egingo dute, ez, orain 39 urte gertatutako Pasaiako Sarraskiko polizia bat identifikatza lortzen duen Joseba Meinok badela, egun hortan, ies egin ahal izan zuen pertsona bakarrak, ez? Honekin batera ere, ez, eta Urteurrenaren karietara iritsi da albistea, nola Eusko Jaurlaritzak ere bazuen txosten bat, UNESCO eta Euskal Herriko Unibertsitateak ez egindakoa, hainbat informazio horrekin, salatu dute familiarrek ez, orain izan dutela horren berri, orain gutxi, eta nolabait ezkutatuta ere izan den txosten hori 3 urtez, ez dakit nola heltzen dio zuen gai honi. Eta egia esan da, hartu egin dodanean gaia, eta, pasatu egin digutenean, ez da, zen izango lehen eskaleta, bilatu behar izan dut. Orduan, horrek, uste du, signifikatiboa dela. Jakitea, ez jankintasuna, eta horrek ekartzen dugu, daudezela hainbat bizipen, hainbat egoera, non oso urrunitik bizi izan ditugu batzuk, igual Bizkaikoa naizelako, eta baita ere gertatzen da hori, baina oso gaztea, ez da. Orduan, egon aldira baina egia da, bilatu behar izan dudala, orduan. Horrek ekartzen da dana da, ostras, igual gazte hori ez digutela, ez da, egon diren hainbat egoerei buruz hitz egin, eta horrek guztiz ikustezin egiten ditu, ez dauka elkar lotzeko, lehen aipatzen genuen, ez da, euskal kulturarekin nola lotzen garen, eta bizipenekin, eta emozioekin nola lotzen garen, dago distantzia markatu bat eta horrelako egoerak ez jakitea nireitzako alde batetik eman didana izan da lotza, honi buruz hitz egitea eta nola edo aldiodan gaiari, eta gero beste aldetik uste dut oso garrantzitsua dela hitz egiten dugunean bizipenei buruz eta ze gertatu denari buruz, eta aipatu egin dozun moduan 39 urte, klaro. Ni 39 urte, baina gutxia dugu ditut. Ja, klaro, ja hori da puntu bat, ez da? Eta, puntu bat, 39 urte, baina, klaro, kero pentsatu, 39 urte erronka honegaz. Lehen aipatzen genuenean zeintzuk ziren ebilbidea, nola izan den sufrimendua, nola egituratu egin dugun, eta nola ez da estrukturatu egin den historia, egituratu egin den historia esan da, sufrimenduarekin, esan da, ikustezin egiten, ez da, hainbat bizipen, eta hortatik eman behar dugun, ez da, garrantzia importantea da, eta hori aldez aurretik, ez da, eta baita ere hori bizipenak ekartzea, eta entzutea gutxienez, ez da, zer gertatu egin zan, baita ere historia ulertzeko, eta ikustezin egin izan dugun historia baita ere jarduteko eta horri buruz berba egiteko. Baina hain zuzen ere, Diosunaren ari horri tiraka, ez, nola hainbat belaunaldik agian ez duten ezagutzen kasua bera, edo ez, agian ez, estrategia baten parte ere bada ezaguna ez egitea, baina ez, familiarrek ere, justu ez, lortu dutela orain, saio hau egitea, poliziak identifikatzeko, eta erabili gura izan dute berriz ere mahai gainean jartzeko, izan ere beste kasu askotan gertatzen den bezala, oraindik ez, justizia, erreparazioa, eta horra ipatzen diren erronkak bete gabe daudelako. Nik bi kontu bale ipatzeko, lehenengoan, nik ezagutzen dute pasarta, ez dakit adinagatik edo interesagatik, eta esan behar duen, hemen berri ere herria bada horretik, gertatutakoan nik nahiko argi dagoela. Igual orain jo behar dugu Wikipedia, baina hori argita garbi, gal PSOEk jarri zuen martxan estrategia bat, diru publikoarekin, gatzeko militante politikoak, eta hor argita garbi, baitu zuten komando satonenseko pertsona bat, amu moduan erabili zuten, etorri ziren lau
beste militante batzuk Pasaiara, eta argi eta garbi hil zituzten modu extrajudizialean, eta uste dut hor, frogatu beharko da ez dakit nola, baina historia da irakurtzen badutxu eta testigantzak eta horrela uste dut ez dagoela zalantza handirik hori holan izan zen, eta berez hor erabakiatzean erabaki politiko bat egon da, eta estrategia bat egon da, eta hor egon da erabaki oso argi. Hori esan behar nuen, uste nahiko argi dakaula, baina igual egia da, oraindik landu behar dela, eta igual ni ere, musikarekin, jaso izan dut beti, egon dira bestiak herri honetan, eta kultura transmitutzen da ez bakarrik liburu besteetan, baizik eta beste modu batean, egon da, badago kultura herritar bat, eta nik uste dut hori argi, baina konturatzen da ez, landu behar dela etengabe. Eta bigarren gogoeta zen, Zukal Jonzaren aritik, dela, oraindik 39 urte gero, egotea bigarren maila, hirugarren, laugarren mailako biktimak egotea, ja ez bakarrik estatutik ez, estatuak eta hor egon ziren, agintean egon ziren PSOeko pertsona batzuk ez onartzea behitu, hau holan egin genuen, bada momentu ez du 40 gero onartzeko hau lan egin genuen eta hau gertatu da, eta zertuko gara bentsat estatutik, aldugun inean jartzen mai gainean, hau argitzeko, ja ez bakarrik hori baizik eta jartzen denean ekimen bat, kasunetan Eusko Jaurlaritzatik, egotea ikerketa batzuk, eta egoteak hogei batean gordeta, iruditzen zait dela familiarekiko ez dakit, respetu falta izugarria eta oso mingarria dela. Ordune, bi gogoeta horiek, uste dut, argi guztio daukagula nahiko, edo bentsat, nahi badugu oso argi ikusten da zer izan zen gertatu zena, ez da beharrezkoa ikerketa oso sakona egitea kasu horiek jakiteko behar dela, estatu aldetik onartzea eta saiatzea informazio guzti hori mahai gainean jartzen, eta behar dugu bentsat Eusko Jaurlaritzatik edo jartzen diren ekimen hori justizia eta reparazioa egiteko ekimen horretatik jokatzea apur bat diligentziarekin eta jokatzea modu ez dakit zintxo batean, ez da norgarria egitea ikerketa bat eta ez komunikatzea familiarrei eta horren ateratzea kaujoi batetik. Izan ere, familiarrek Urturrenaren arira hori azpimarratzen zuten, ez nola den posible kasik ematen zuen Urturrena denez opari bezala gaur txosten hau erakutsiko dizut. Justo nagoen, eta pixka bat ez da, bertan ipintzen ari zineten ez da, bizipenak irakurtzen eta negoen pentsaten. Lehen aipatu egin dugun ez da, arira eta lehenetik nola hasi egin garen, zein garrantzitsuak diren, gertatu egin dena, esan, komentatu eta bereziki familiekidei eta, klaro, orain hartzen dugu zerbait posik, orain aldo egin da txostena, azkenik txostena egin da, baina da, eskubide, oinarrizko eskubide bat, zapaldo egin dena eta bertako, eta, klaro, hau ipintzen baldigu beste konter, eta ez dut, ez zait gustatzen konparazioak egitea, ez da? Zen eta azkenean da, beste lekutan hau egertantzen baritz, beste modu bat, eta da, el diskurtso, daukagun diskurtso oso erraza, bale? Orduan, niretzako asko ere sakaunagoa da, eta dalde batetik euskal kulturari talen aritik hartuta, ez da? Euskal kulturari zenbat min egin eragin esan zaion, non badirudi guztiz distantzia horrekin hartu egizan behar ditugu euskal gertaerei, eta berezeki sufrimendoei, eta batzuei jaso izan dugun mesua, ez da gazteei buruz hitz egiten arenaz, jaso izan dugun mesuan, eta hitz egingo dut, ni baino gazteagoak diren pertsonei buruz, ez da? Gertatu egin zaiena da, hainbat gertakerei hartu egin dut, eta nola interpretatu egin den historia da, distantziamendu handiarekin hartzea. Distantziamendu emozional handiarekin hartzea, eta horrek eragiten dagoena da, nola atzen ditugun kasuak, baina ikusi beharko dugu ze gertatu egin zan, nola gertatu egin zan, eta hortatik ez dugu benetan hartzen eskubide bat guzti zapustu egin dela. Txosten bat, hau orain hartzen dela, eta bereziki gaude hitz egiten orain dela 39 urte. Orduan, ipini dezagun gure buruak adibidez, eta izinezkoa da, ipintzera buruak, batzuk baldin bat dekogu,
lotuago, ez da, egoera enoekin bizipenak, bai, baina nik adibidez nire egoera hurbileko egoera, ez bai lagunek bai izan ditu dela, baina ez nire hurbileko egoeratan. Baina pentsau nondik pasatu egin duten familiak, zer motatako esjankitasuna, gainera injustizia sozial bat izan da. Eta injustizia sozial eta politikoa. Eta injustizia sozial eta politikoa dagoen eta historian jarraitzen dagoenean, sentitzen dozun eta dauzkagun sentipenak, dolua ondo eramateko oso zaila da. Oso zaila da. Eta hortatik, txostena daukago orain, baina zenbat urte pasatu bari izan dute. Eta horrek nor bueltatzen dio. Eta gero, ja bereziki nola idazten dugun eta nola interpretatzen dugun historia, ez da? Eta horrek markatu egin dau, nik uste dut orain daukagun egoera dela, distantzia bat. Guztien ez distantzia, ez dut esango guztiz afektiboki guztiz distantziatu dago, baina distantzia bat bai eraiki egin dela gazteon, gaurko gazteon, eta euskal, ez da historiaren artean. Bai, ez izan ere, gaur egun garrantziare ez dakite rueda rekonozimiento batek ez daukaz, zebaki nolako jarrak izaten dituzten poliziak eurak, eta, karo, 39 urte pasatu direnan, 39 urte pasa zaizkie ere, gertakaria bera bizi zutenei, ez, bi aldeko jendeari. Bai, ez dakite hori, bentsate igual baliogarria da, berriro gaia ateratzeko mai gainera, eta hitz egiteko eta horrela, ez dakite juridikoki ibilbidea izan alduen edo ez. Hala ere berria esango dut, niretzako gertatu izena, zoritzarrez esen izan ezoikoa, nik uste dut politikoki estatu aldetik zegoela erabaki bat irmoa, holan egin behar zitzaioela aurre zegoen gatazka politiko hori, eta, dauden datuekin, pertsona batzuk txalupa batean, 113 tiro, baituta pertsona bat aurretik jarrita ora moduan, segada bat izan zen, horrez zegoela aukeran dirik, eta gondia segada asko herri honetan, niretzako ez da izan zer ezoikoa, gehien bat uste dute beti izaten duguna, ibiltzea holan ere bai, ez bakarrik oraindik holako gauza juridikokin edo oraindik txostenak itxutatzen, hori da niretzako, bizkat, ez dakit nora esan, uste badela momentua, estatutik ere bai, onartzeko gauza batzuk, albideratzeko justizia, represioa eta batez ere aitortzea eta familiarrek ezagutzea gertatu zena, pasatu direlako ja urte asko, eta, bentsat gazteok badaude prest eta nahi dugu ezagutu gertatu dena, eta hola izan barko zela, eta ez holako bide neketsua, berriro, familiari, orain merinori errueda bat, hartako poliziekin, ez dakit hori den bidea, edo benetan aitortzea gertatu zena eta argizatea. Bai ez, honekin hemen utzi behar dugu zula saldia, eskerrik asko bioi, gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albisteekin nueltatuko gara.